Kaixo lagunak, ongi etorriak izan zaitezte guztiok Kafetaguneak YouTubeen duen kanalera. Kafetagunearen erronka berrien artean zuzeneko hitzaldiak prestatu ditugu zuentzat, zuzenean eta esklusiban goizeko 12 aurrera hitzaldiak. Beraz, eskerrik asko hor egoteagatik eta ikusten gaituzuei orori. Dagoeneko hitzaldi asko eta asko eskaini ditugu, gai askoren inguruko ordu erdiko solasaldiak. Eta geure horretan jarraitzen dugu zeuen etxeetara astero heltzeko asmoarekin. Gogoratu, zeuen herriotan Kafetaguneak eskuragai dituzuela, baina baita ere YouTubeko kanala duzuela, Facebook, YouTube, Twitterren eta Instagramen ere bagaudela. Horrez gain, Kafetaguneko web orrialdea daukazue eta baita ere bloga. Nire izena Eneko da eta hurrengo orduerdi interesgarria pasaz dezazuela espero dut. Gaurko gaiari beraz, pausua emango diogu. Beraz, eskerrik asko eta aurrera ekin diezaiogun bada. Gaurko gaia, pantailan ikusten dozuen moduan, hau da, marraztu tabletarekin edota mugikorrarekin. Hau da, geure gailuekin marrazteko aplikazio bat ikusiko dugu. Bai profesionalentzat eta baita ere zeuretzat edo niretzat. Hau da, etxean gaudenontzat. Hau da, tabletarekin marrazteko ez zara profesionala izan behar. Beraz, hurrengo aplikazioa ziurrenik oso erabilgarria izango zaizu, aurrerantzean marrazterakoan zeure gailua erabiliz. Beraz, aurrerantzean aplikazio honen inguruko gauza asko erakutsiko dizkizuet. Hala ere, hasi baino lehen gogoratu, smartphoneak hasi zirenetik, hau da, ukipen pantailai esker gauza asko eta asko egiten ditugu, eta askotan arkatza ez dugu bez erabiltzen. Eta horretarako, erabiliko dugun aplikazioa, bertan ikusten duzuen moduan Sketchbook deritzo. Hau da, aurrerantzean, hurrengo orduerdian ikusiko dugun aplikazioen izena Sketchbook izango da. Hor pantailan ikusten duzuen moduan, orain arte beti marrazkiak egiterakoan horriak erabili ditugu arkatzak margoak. Eta askotan ere, diseinatzaile asko eta asko ere, olakoak erabiltzen dituzte. Baina gauza da, naiz eta horiek erabili, gero, bigarren paus moduan jendeak bai tabletak zein mugikorrak erabiltzen dituela. Askotan, zeuen mugikorrak aplikazioak dauzkate marrazteko da, baina gaurkoan Sketchbook hitz egingo dugu.
ingelesezko hitza, hala ere euskerazko ezaugarriak gero emango dizkizuet. Hau da, kontzeptua, aplikazioak, marrazketa. Zein da geure artean erabili beharreko kontzeptua? Marrazki digitala. Hau da, marrazketa digitala programa edo app baten bidez marrazkiak sortzeari ditxo. Hau da, orria eta arkatza hartu beharrean, bai tableta zein mugikorra hartuko ditugu. Eta gauden epean edo artista digitalek bai ordenagailua, tableta zein mugikorra erabiltzen dituzte marrazkiak egiteko. Hor adibidez, gure gaurko aplikazioaren ikonoa ikus dezakezue, Sketchbook dalakoa. Eta ondokoan argazkian marrazketa digitalaren eredua edo adibide bat, hor ikusten duzue neska edo mutila bere tabletagaz marrazten etxeko sofan eserita lasai-lasai. Baina zerri deritxo Sketchbook? Sketchbook geure betiko agendari deritxo. Hau da, ingelesezko hitza da, baina euskeraz zirriborro liburua deritxo. Hau da, gure betiko agenda, beti erabildugun paperezko agenda. Gauza da, gaur egun, jende asko eta asko bai agenda eta zirriborro liburua erabiltzen dutela, baina horrez gain ere, baita ere, telefonoa. Eta gauza da mugikorra agenda moduan edo zirriborro moduan erabiltzen dela. Beraz, Sketchbook ingelesezko hitza, baina azkenean euskeraz zirriborro liburua deritxo. Hor adibidez, eredu batzuk, adibide batzuk jarri dizkizuet. Hau da, ezkerraldean Sketchbook mugikorrean eta eskumaldean Sketchbook tabletean. Askotan, bai telefono alan edo alan ipini aukera desberdinak ikus ditzakegu. Baina azkenean helburua beti berbera izango da. Hala ere, aplikazioen ezaugarriak aurrerago ikusiko ditugu. Hor adibidez, beste eredu edo adibide bat jarri dotzuet. Hor dekozue tableta, arkatz digitala, aukerakoa da beti ere, koloreak eta hor dabil, pantailan margosten lasai-lasai. Gauza da nahiko erabilt erreza dela, eta hau erabilteko be ez dela profesional bat izan behar. Hasi berrientzat ere nahiko erabilgarria baita. Beraz, artistek eta ilustratzaileek maite dute Sketchbook bere ezaugarriengatik. Tresna asko dauzkalako, baina gogoratu, hau erabiltzeko ez dela profesionala izan behar. Zeuek itxaldia eta gero, mobil edo tabletean instala edo deskarga dezakezue eta lehenengo egunetik hasita marrazkiak egin. Hau da, marrazkiak, zirriborroak, baina azken finean marrazkiak egin ditzakezue olako ezagupenik izan gabe. Beraz, marrazki digitalaren munduan hasteko aplikaziorik errezena asko baitaude Sketchbook. Hor adibidez, pantailan ikusten duzuen moduan, nik Sketchbook zabaldu eta lasai-lasai gauzak idatzi ditzaket. Askotan ez dituzue marrazkiak egingo, baizik eta apunteak hartu, formulak idatzi, grafikoak edo dana dalakoa. Sketchbook doainiko aplikazioa dugu, musutruk eskura dezakezue. Tablet zein smartphonean. Bai, Google Play erabiliz, hau da Android sistema eragilea erabiltzen baduzue eta iOS edo adibidez iPad edo iPhonea erabiltzen baduzue, App Storeen sartuz eskuragarri dezakezue eta doainikoa izaten da. Ordenagailuan ere erabiltzeko aukera duzue nahi izan ezkero, baina gaur gehien bat gailu mugikorrekin ibiliko gara. Baina gogoratu, ordenagailuan ere eskuragarri duzue. Zer behar dugu?
smartphone edo mugikorra edo tableta. Aukeran ordenagailua, Sketch aplikazioa instalata izatea eta gogoratu. Arkatz digitala ere aukerakoa da. Arkatz digitalik ez badekogu, zerekin margostuko dugu zuzenean atxamarragaz. Atxamarra hartu eta margostu. Azkenean, hasteko be onena atxamarrak erabiltzea. Aurrerantzean gehiago erabiliko baduzue edo aukera gehiago behar badituzue arkatz digital bat erosi eta horrekin ere nahiko ondo ibiliko zarie. Izan gogoratu azken finean edo atxamarra edo arkaitz edo bolgrafo digitala dalakoa erabili. Eta ordenagailuan egin nahi izan ezkero ere, ordenagailuan programa edo softwarea instala dezakezue. Beraz, gauza askorik ez da behar. Hau da, aparatu teknologiko askorik ez duzue behar. Hor ikusten duzuen moduan, arkatz digitala edo erabiltea, bai ala ez, zeuek. Baldin baduzue, erabil dezakezue. Bestela, atxamarragaz egin eta kito. Horrekin ere nahiko ondo ibil zaitezkete. Hori da, beraz, hasteko eta pizkanaka hasteko, sketchbookekin hasteko, oinarrizko funtzioak eta pantalla edo interfazea azalduko dotzuet. Hau da, zeuek zeuen mugikor edo tabletean instalatuta gero, aurkituko dituzuen aukerak eta pantalla ikusiko ditugu banan argi izateko. Hor eskumaldean, behin aplikazioa instalata gero, topatuko duzuen pantalla jarri dizuet. Simplea da, erabiltzerreza, gailuaren orientazioaren arabera, hau da, gailua horrela ipini edo horrela ipini, aukerak leku desberdinetan ikusiko dituzue. Adibidez nik pantailan jarri dotzuedan argazkia mugikor batekoa da, smartphoneko pantalla. Eta hori ikusten duzuen moduan, goiko partean aukera batzuk dauzkazue, eta beko partean pantalla zuria, bertan marraztuko baituzue, bai atxamarragaz edota arkatz digital batekin. Hor adibidez, goiko parteko menu nagusia handitu dizuet. Azken finean zenbat dira, bat, bi, hiru, lau, sei aukera dituzue hor. 6 aukera baino ez. Dena den aukera hauek aurrerantzean banan ikusiko eta azalduko dizkizuet. Baina hori ikusten duzue, goiko menua hor pantailan erdian handituta. Menu nagusiarekin hasiko gara, hau da, goiko ikonetatik eskerraldeko lehenengo ikonoa, hau da, hortxe ikusten duzuena. Ikono horren gainean sakatzen duzuenean, zeintzuk dira aukera, zirriborro berria, hau da, bozeto berria deritzona, hau da, marrazki berri bati ekingo diogu, hau da, folio zuria hartu eta marrazki bat prestatu, hori baino ez. Hori ere bat dukuzue galeria deritzon aukera, hau da, guk marrazkia sortu eta gero, olako zirriborro bat egin eta gero, non gordeko dugu galeriaren barruan. Eta horko galerian topatuko dituzue gaur diaretzi eta egindako proiektu eta marrazki guztiak. Hor ere, zeuen marrazkia partekatzeko aukera topatuko duzue. Hau da, nik marrazki bat egin, bozeto bat egin, eta marrazki hori bai Facebook, Twitter, Instagram edo sare sozialen bidez partekatzeko aukera emango dizue. Eta hobespenak edo preferentziaz edo konfigurazioa dalakoa. Hau da, zeuek sketchbook aplikazioa zeuen erara konfiguratzeko aukera emango dizue. Nahiko intuitiboa da aukera hau, eta banan joan ezkero
nahiko argi ikusiko duzue. Honena, berarekin trasteatu eta danari emotea da. Azken finean, praktikatzea izaten bai da aplikazioa ulertzeko erarik honena. Gero, desegin eta berregin. Betiko aukerak atxera eta aurrera, imaginatu nik, atxamarragaz marrazki bat egin dudala eta gustoko ez badut, atxera emango diot, hau da, nik egindakoa desegingo dut berriz egiteko, eta berregin, hau da, egindakoa ondo gelditzen da, hau da, interneten ibiltzen zareten moduen atxera eta aurrera, zeuen urratsak desegiteko edo berregiteko aukera. Nahigo argi eta errez, ikusiko dituzue goiko aukeren artean. Tresnak. Betiko tresnak herramientas dalakoa, goiko partean olako konpas eta erregela bat ikusiko duzue. Hortxe, gezileran joan ikusten duzuen moduan, hortxe jarri dizuet zeuen etxetatik ondo ikusteko. Horren barruan, tresna edo herramienta desberdinak aurkituko dituzue. Hau da, hautaketa tresna dalakoa. Nik euskeraz esaten dutxue, baina bertan erderaz topatuko duzue. Selekzion dalakoa. Hautaketa. Irudiaren zati bat hautatu dezakegu, besterik gabe, laukizuzen bat marraztuz, hau da, nik egindako marrazkiaren edo nik nire mobilaren argazkietatik hartutako argazki baten zatitxo bat hautatu edo selekzionar dalakoa. Gero, transformar, biratu, perspektiba aldatu, tamaina eta posizio aldaketa, hau da, zeure irudia guztiz transformatu dezakezue, horrekin jolastuz, biratuz, handituz, tamaina txikituz. Gero, badeko zu ere bete dalako aukera, hau da, relleno dalakoa, hau da, zeuek mugatutako edo hartutako zati bati kolorea eman, hori baino ez. Hau da, imaginatu olako borobila deko dala, borobil hori gorri kolorea eman. Hori da. Tresnekin jarraituz, tresna gehiago dauze, giaz dalakoa, zeuen bozetoan, zeuen proiektu edo marrazkian, marraztu dezakezue olako gida edo olako lerro moduko batzuk. Hau da, geho zeuek olako perspektiba bat hartzeko eta lerro edo gida hoien barruan margostu ahal izateko. Simetria, pantalla zatitu dezakezue, hau da, pantalla bi zatitan, hau da, erdibitu eta gauza da alde baten marrazkia duzuela eta zeuek marrazki hori ikusita ondoko pantailan marraztuko duzue. Azken finean olako argazki simetrikoa duzue eta zeuek alde baten argazkia ikusi eta bestean marraztuko duzue. Gero, betiko efektuak, hau da, marrazteko efektuak, hau da, zeuek egindako proiektuari efektuak emon, osea, efektuen artean efektu asko topatuko dituzue. Honena, efektuekin jolastu eta ondo baderitzuzue gorde, bestela beste efektu bati emon. Azken binean, marrazteko efektu asko topatuko dituzue. Eta gero, trazu iragarlea deritzona, hau da, trazo prediktibo, hau da, geuk marraztutako lerroak leunagoak egin. Dena den, hau egiteko arkatza askotan edo atxamarra erabiltzen da. Eta aukera hauek geroago ikusiko dituzue. Dena den hor tresnak argi ikusten dituzue eta askotan onena izaten da. Tresna bat hautatu, olako frogak egin eta ondo gelditzen bada aurrera, gorde, bestela atxera, zeuk egindakoa desegin eta beste tresna bat hartu dezakezue.
hori onena izaten da askotan. Baina tresna gehiago dauz, azkenean tresna asko dauz. Bale, gorde, hau da, zeuek egindako proiektua edo, zeuek mobiletan gorde, beste egun batean ikusteko edo beste egun batean berau zabaldi eta proiektuagaz jarraitzeko. Perspektiba guiak, hau da, guías de perspektiba, hau da, erreferentzia gisa erabiltzeko lerro batzuk erakutsiko dizkizue, hau da, zeuek marrazten zaudeten momentuan erreferentzia moduko batzuk izateko. Testua, betiko testua, azkenean imaginatu zeuek ja proiektua edo zirriborroa egin duzuela eta tekstua gehitu nahi diezuela pantailan. Ba horretarako teksto dalako deritxon tresna dekozue. Eta pizkanaka, tresnekin bukatzeko irudi sekuentzialak, hau da, egin dituzuen tratu guztiekin, pauso guztiekin, bideo bat sortzeko aukera duzue. Gero hori gorde eta marrazkia izan beharrean, bideoa izango duzue eskuragai, hori baino ez. Bideo bat sortu egindako tratu edo pauso guzti horiekin. Azken finean, aplikazioa ez da zaila. Zer da behar duzuena? Denbora eta denbora. Hori baino ez. Izan ere, tresna asko dago eta guzti horiegaz egin behar dena zer da trasteatu eta frogatu eta erabili. Hori baino ez. Gero, arkatxak. Arkatxak, hau da, arkatxak atxamarra eta askotan, olako boligrafo digitala bat duzue, hori da. Lapid digital dalakoekaz. Arkatzen, hor bat dekozue arkatzen ikonotxua, eta hor bi atal dekozuez. Alde batetik biblioteka dalakoa. Bertan, marraztu beharreko eskuila mota hautatzeko aukera duzue. Hau da, hor adibidez, pantailako argazkian eskumaldean argi daukazue. Azken fina zein da, erabiliko duzue, arkatzaren punta edo, imaginatu, lodiagoa, leunagoa, edo fosforito bat bailitzan, hor dekozuez, eskuilak edo eskuila mota. Hau da, eta horren barruan ere, hori ikusten duzuen moduan, arkatz edo lapid primarioaren aukera desberdinak aukeratzeko aukera duzu, Bi atal ditugula esan dizuet. Bigarren atala arkatzaren konfigurazioa da. Hau da, bertan, brotxa konfiguratzeko aukera izango duzue. Hau da, brotxaren tamaina eta fluxua. Flujua deritxona. Hala ere bertan gero bateko zuez aukera gehiago. Hau da, oinarrizkoak, aurreratuagoak. Eta hau azkenean gogoratu beti ere geure arkatz digitalaren edo geuk marraztera goazenean arkatzaren konfigurazioa. Azken finean, marrazkearen arabera aukera bat edo beste aukera bat hautatuko duzue. Hori baino ez. Nik honegaz hasi nintzenean, azkenean, zegoen aukera aukeratu eta aurrera. Gero, ja, egunak igaro ala, bertan sartzen hasi nintzen, eta, arkatz desberdinak hartu, lodiagoa, leunagoa, beti ere, zeuen proiektu edo zirriborroaren eta behar izanen arabera izango da. Koloreak. Zer izango litzateke marrazki gintzaren munduan kolorerik gabe. Hor, menuan ikusten duzuen moduan, kolore hautaketa duzue, hau da, zirkulu kromatikoa deritxona. Bertan, kolore desberdinak topatu ditzakezu ez. Eta gero, kolore haren arabera intentsitate edo indar gutxiago edo indar handiagoa. Beraz, hor azken finean, begirada ja zuzenean bertara joaten da. Hau da, zirkulo kromatikoa. Beraz, hor dekozue, kolore desberdinak hautatzeko aukera. Geruzak, kapaz dalakoa. Hau da, ez dakit
GIMP, software libre barruan dagoen irudi ukipeneko programa, edo Photoshop erabiltzaileak bazarete. Gauza da, programa hauek erabiltzen dituzue, ziurrenik geruzak edo kapak dalakoak erabiliko dituzue. Hau da, geruzak zer dira? Transparentzia modukoak dira. Hau da, imaginatu marrazki bat egiten duzuela eta marrazki edo proiektu hori kapa edo geruza desberdinak dituela. Hau da, imaginatu kapa edo geruza baten, zuhaitz baten irudia. Hori lehenengo kapa edo geruzan. Gero, beste geruza bat hartu, bigarren kapa bat, eta bigarren kapa horretan tekstua jarriko du. Hau da, imaginatu, udazkena, hori bigarren kapan. Gero, beste hirugarren kapa edo geruza bat hartu, eta bertan eguzki bat ipiniko dugu. Azken finean, marrazki edo proiektu bat izango da, baina gauza da, marrazki edo proiektu hori, kapa edo geruza desberdinez osatuta egongo dela. 2, 3, 4, 8 edo 12 kapa izan ditzake, hori bakoitzaren behar izanen arabera. Gero, menuarekin jarraituz, behin proiektua bukatuta gero, geure zirriborroa buruta eta gero, olako pantaila osoan ikusteko aukera duzue, hau da, betiko pista preliminar dalakoa, proiektua nola gelditu den ikusteko gehien bat. Beraz, pantaila osoan ikusteko aukera ere duzue. Hor eskumaldeko marrazkian jarri dizuet. Gero, marrazkia egin duzue. Azkenean marrazkia gordetzeko aukera desberdinak dituzue. Imaginatu Android sistema eragilearekin zaudetela. Beko pantailan ikusten duzuen moduan, atxera joan eta marrazkia gordetzeko aukera emango dizue. Gauza da, marrazkia gero Sketchbook aplikazioan gordeko duzuela. Gauean ikusteko edo hurrengo gunean berau zabaldu eta lanean jarraitzeko. Beraz gordetzeko nahiko erraza da. Behan atxera joateko aukera emango dizue eta ondoren guardar y cerrar. Hori baino ez. Baina, goiko menuan ere badeko zue gordetzeko aukera. Hau da, hor menu nagusian, horri emon, hor argazkian erdian badeko zue gezi urdinagaz jarrita, zein den aukera, eta eskumaldean ikusten duzuen moduan, guardar aukera topatuko duzue. Zeuen marrazkia gordeal izateko, hori baino ez da, Ez da zaila, azkenean onena askotan izaten da. Aplikazioa zabaldu, holako zirriborro bat eta saiatu. Gero, proiektu garrantzitsuagoak egiten dituzuenean, nola egiten den jakiteko. Hori baino ez. Gero, pizkanaka Sketchbook dalako aplikazioarekin bukatzeko adibide batzuk prestatu dizkizuet. Hor adibidez, hor ikusten duzuen, tableta hartu da eta hor badabil, holako proiektutxo bat idazten, tabletean adibidez, horizontalean ipintzen duzuenean tableta, aukerak topatuko dituzue, non, bai goiko partean, zein eskerraldeko pantailan. Mugian normalean, mugikorra erabiltzen duzuenean, normalean goian ikusiko dituzue aukera guztiak. Hor ikusten duzuen moduan, neskatoa badabil, horria hartu beharrean, hor dabil marrazkia sortzen. Azken finean, ikusten da neska horrek marrazten badakiela, baina marrazten ez dakigunentzat ere baliogarria izaten da. Behintzat horrekin hasteko. Fruitua marrazten da bilora adibidez tabletean, eta ikusten duzuen moduan atxamarragaz egin daiteke, baina adibidez honek boligrafo digitala erabiltzen du.
ja hobeto lasaiago eta marrazteko. Hor pantailan argi ikusten duzue, eredu edo adibidea. Eta hor adibidez ere, hau azken finean, hor dituzuen eredu da adibideak mugikorrean, smartphonean sortutakoak dira. Ikusten duzuen moduan, marrazkia pantailan duzue, eta normalean aukerak edo tresnak goiko partean dauzkazue danak, mugikorreko adibide argia hortxe duzue ba. Dena den hor ikusten nik, argazkiak bilatu egin ditut, hor ikusten da nahiko argazki profesionalak direla, baina guretzat, hasi berriontzat ere, erabilgarria da. Hor imaginatu azken finean presentazioa da, eta horarko argazkiak beti ere hobeto gelditzen direz. Gehien bat horregatik izan da. Beraz, gogoratu, Play Storeen edo App Storeen Sketchbook dalako aplikazioa eskuragai duzue. Nahiko interface edo tresna edo pantalla erraza intuitiboa dauka. Bai profesional zein hasi berriontzat nahiko erabilgarria da. Beraz, azken finean, bai Android edo iOS baduzue eskuragarrai. Arkatz digitala erosoagoa da, baina ez ezinbestekoa. Izan ere, gaur arratsaldean hasi zaitezkete atxamarragaz zeuen zirriborroak egiten. Gogoratu bai tablet edo smartphonea erabiltzen baduzue, aparatuaren orientazioaren arabera tresnak bai, eskumaldean edo goian ikusiko dituzu. Eta, klaro, sketchbookekin praktikatzea eta arakatzea izaten da programa hau edo aplikazio hau menperatzeko biderik onena. Eta gogoratu mugikor, tablet eta baita ere ordenagailuan eskuragarri duzuela. Laburbilduz, marrazki eta artegintza digitalan hasteko aplikaziorik egokiena, azken finean orain arte horri zurietan idatzi baduzue, bai marraztu zein zirriborroak egin, marrazki digitalarekin hasi nahi baduzue, gaur bertan arratsaldean gogoratu, Sketchbook aplikazioa duzue eskuragai. Gaurkoz hauxe izan da guztia. Eskerrik asko hor egoteagatik, gogoratu YouTubeko Kazetaguneko kanalean hitzaldi hauek gordeta dauzkazuela, bai gaurkoa zein beste egunetakoa, eta gogoratu hitzaldi hau gazteleraz, erdaraz ikusi nahi baduzue, ostegunean ere zuzenean duzuela. Beraz, eskerrik asko hor egoteagatik, egun ona izan dezazuela eta laster arte. Eskerrik asko, agur!